días a todos, bienvenidos a esta final del Campeonato de Euskadi de Pádel 2017, final masculina. Se van a enfrentar a la derecha de la silla en posición de drive, Curro Barrao. Posición de revés, Álvaro Jauregui. A la izquierda de la silla, posición de drive, José Chapela del Campeonato de Euskadi, Jaime Orgareche. Y en posición de revés, Íñigo López de Asturi. El partido se disputa al mejor de 3 sets con tiebreak 2 segundos. Arratsalde on ikusentzule lagunok, Santurtziko Padel Angol kirol instalakuntzatik 2017ko Euskadiko Padel Txapelketako gizonezkoen finala ikusiko dugu. Dagoeneko lau finalistak kantxan ditugu. Alde batetik Bergaretxe eta López de Aberasturi izango ditugu, beste aldetik Barrau eta Jauregi. Une batetik bestera hasiko da finala, emakumezkoen final luze eta gogorraren ondoren. Dagoeneko lau jokalariak prest, hemen aurrean zuriz Jaime Bergaretxe eta sakearekin da Íñigo López de Aberasturi. Hasi da partida, hasi da finala, lehenengo puntua jokoan. Amaia, zer espero behar dugu final honetatik? Bergaretxe eta López de Aberasturi txapeldun izanak ditugu, beste biak ordea ez, emakumezkoetan ere antzeko egoera genuen, baina txapeldun ez zirenek
eraman dute txapela eta zer itxura hartzen diozu final honi? Bueno, hemen favoritoak Jaime Bergaretxe eta Lopa dira berez. Bueno, pasadan urtean Jaime izan zen txapeldun Frankorekin, eta aurreko urtean Lopa Frankorekin baita, ez? Jaime azkenengo 5 urtetan profesionalki aritu da, ez? Hemen hasi da lanean, eta, bueno, erabaki du profesionalizateari ustea, naiz eta danok uste dugun oindik maila oso honean zeon eta oindik bere rekorridoa zeukala, ez? Ordu nik uste favoritoak argi eta garbi Jaime eta Lopa direla. Baino, beti izaten duguna, galtzerik ez daukasunean galtzeko, beti izate dituzu zure aukerak, eta hor ikusten duzunez, Kurro oso jokalari esperimentatua da, Extremadurakoa da, eta Álvaro berriz, gaztea, gure kanterako gaztetxo hauetako bat, eta ikuste zuze mailatan dabilen, ez? Euskadiko txapelketako finalean egoteko. Eta dida batean amaitu da aurreneko jokoa, bat eta huts aurreratu dira, Bergaretxe eta López de aberasturi, hutsean. Irabazi dute lehen dabiziko sake hori eta orain Kurro Barrau sakearekin. Gorriz, Barrau eta denetan handiena, gazteena, 19 urteko mutila Álvaro Jauregi. Getxoztarra. Huts eta 15. Lopa sartu da jokoa, baina kanpora bota du 15. Kurro Barrau, 32 urte. Bilbon bizi da orain, baino ez da bilbotarra. Itxoita izan da, dela hilabete pare bat. Jauregi berriz ikasten, unibertsitatean. Hau ere ade, empresariales, Lehenoko empresariales. Hortxo duzu Álvaro Jauregi. 30 eta 15. Berrogei eta 15. Iñigok. Hiru pilota galdu ditu. Berrogei eta 15 markagailua. Berrogei eta 15. Eta dejada ederra egin du orain gazteak Álvarok, honen bestez, bana sakeari inongo arazorik gabe eutsi diete. Bibikotek, lehen da biziko bi jokoetan. Bai, mutilen joko askozaz azkarra bada, ikusten da. Ez dira horren beste usatzen. Fizikoki ere indar gehiago daukabe eta hor antzeman egitea, ez? Jokoa bizitu egiten da. Sarean geratu zaio orain Bergaretxeri, huts eta 15. Konto bakoitza ospatzen. Barrau eta Jauregi veterano eta denetan gazteena. Sarea aurkitu du, bigarren ez lehenengo sakea barruan izan delako. Sarea ukitu, barruan, dejada egin dio Bergaretxek. López de aberasturi pista erdian ez uzten saiatuko dira, horren birrintzeak ikaragarria direlako, ez da? Bai, jauziak eta hortxe saiatu da orain sarean geratu zaio, baina bere armarik edo doainik handienetako bat horixe, ez da? Bai, alaxe da, baina egia da pasan urte bukaeran, lesio handia zaukala ukolondoan eta operatu behar izan zen urte bukaeran, eta bueno, ontxe hasi da berriz, ez, bueltatzen pistatara, eta ondo da, finalea jatu da bintzet,
oso ondo bikote honakin azaldu da, hori de garrantzitsua izetea ez, baino nik primeran ikusten. Ondo rekuperatu du oso hori. 15 eta 30. Errestoa kanpora joan da zuzenean. Sakearekin da Jaime Bergaretxe. Sarea ukitu eta suerte alde orain. Pilota beste aldera joan baita 30. Huts eta 30 aurreratu dira Barrau eta Jauregi. Hori ere barruan bikaina oso ondo ozta gainditu du sarea eta ezinezkoa izan zaio Bergaretxeri ieska joan zaio bazterreraino pilota. Bai, saiatu da, baina ezin izan dira bueltatu, oso ondo jokatu du, ondo blokeatu du Kurro pelota hori. Zaila zen. Oso. 30 eta 40. Sake apurtzeko aukera. Barrauk eta Jauregik. Eta baita lortu ere, berriz ere oso ondo errebesez orain. Burdin sarea bilatu du, bihurritu egin zaio eta Bergaretxek ez du itzultzerik izan, honen bestez sakea apurtu dute, eta 2 eta 1 aurreratu dira, Barrau eta Jauregi. Hemen ikusiko dugu berriro. Ikustezu Kurro, beti makurrin deotea, belaunak ia lurrean jarrita, eta bizi bi pelota sartu izkon. Jaimeri esan ez bezala zu, juntzaite zure aldea, eta, bueno, horrizkin eratu dio, beti burdin sarea laguntzakin. Hori azkena, hori izan da, bai. Eta Barrau. Ezketan. Kurro bera hemen Padel Bizkaiako zuzendari teknikoa da. Padelera dedikatzen da urte askotan. Extremaduran gaztetxoen selekzionatzailea izan da. Eta, bueno, padel munduan sartuta dago ez, Lopa bezala, bera Padel Norteko zuzendari teknikoa da, eta bertan egiten du lan. Hau danak erdia profesionala dira, Jaime profesionaletik dator, eta Álvaro, gaztea, baina, bueno, hor, Gol Padel Turren jokatzen hasi da hoen. Eta, bueno, lortu dituzte partide batzuk irabaztea, pixkanaka, pausoka joan behar. Goia libratuta, atzea ere bai, eta hanketara oso ondo, ederki jokatzen ari da, partidaren hasieran Kurro. Bergaretxek ez du itzultzerik izan, 15 eta huts. Tejada zoragarria, bigarrena badu Jauregik hori, deskumuturra hori. Oso ondo jokatzeu. 30 eta huts. Pista barron mutila azkarra da, lasai jokatzeu, presioak ez dugu bate hautzen, primera jokatzeu. Hori sarean, geratu zaio errebesez, atzeko hormati bueltan eramaten saiatu da, Kurro Barrau, baina ez du lortu, 30 eta 15. Mutila handia da, Jauregi. Honetan gazteena, baina ederki mugitzen da eta teknika ederra du, tantoak dejadaz behintzat dotore amaitu ditu eta Zarean geratu da belotari. 30. Mutila handia da, baina mutila handia da gazte-gaztetiken. Nik uste infantila zenean ere ja altura hori zekala. Padelean laguntza handia da, ez? Ez da berdina goitik altura horrek asko laguntzen. Pelota berrentzeko orduan eta... Gorputzera bota dioanketara eta 30 eta 40. Laburra geratu zaio, loratzen saiatu da
Álvaro eta motz geratu zaio hor hemen eta hor aprobetxatu du Jaime. Sakea, lehen galdu duten sakea berreskuratzeko aukera dute. Aukera bat eta baita. Lortu ere eta ospatu ere bai. Bina beraz, elkarri sakea kenduta. Gauzak bere horretan. Orain Bergaretxek eta Aberasturik, López de Aberasturik izango dute sakea. Beraz, Euskal Herriko harri bitxietako bat, Álvaro Jauregi, ezta? Adin horrekin eta lortzen ari den mailarekin. Bai. Ja, selekzio absolutuan ja 2 urtez sartuta dabil eta irabazi takizen bat txapelketa irazitu. Bat, fijo gogoratzen naizela, ez dakit besteren bat irabazi duen. Hau ederki atera du. Birrindu egin du hotxe ikusiko dugu eta saiatu horren inondik inora ere iristerik ez pilota horretara, beste aldera bere kantxaraino. Bota baitu utz eta 15. Hankazpiti pasatzen utzi eta gero erantzun dio Barrauk. Eta hau ere gorpuzera aurrerantza zetorren eta hanketara bota dio Bergaretxek Kurro Barrauri. 15. Nik uste hor Kurro hor sartu dela, zaukan zentzuan dirik igual atzean geratu izan baliz, baina ja aurreratuta zeon, eta uste saiatu dela pelota eskibatzen, baina ez izan du. Kanpora. Hori zuzenean kanpora joan zaio Alvarori, 30 eta 15. Oso ondo jarri du Iñigok. Lekurik zailenean jarri dio pilota. Hortxe ikusiko dugu eta atzeko Ormaio eta erortzen ari zela saiatu da Kurro, baina ezin izan du. 40 eta 15. Eta honen bestez jokoa. Bai. Saiatu da hor albora botatzen, baina nik uste momentutan garrantzitsuena dela pelota jokoan jarri eta lehenengo puntua faiatzen bazu, ez da aukerarik. 6 txapel irabazia ditu, Euskadiko txapelketa ari gara jakina, maila nagusian Jaime Bergaretxek 2005an aurrenekoa, duela 12 urte beraz, lehen da biziko biak Eduardo Simalekin irabazi zituen 2005an eta 2008an, beste bi baditu, Gonzalo Francorekin, 2011 eta 2012an, eta azkenik Andoni Berdaskorekin, beste bi, 2013an, eta iaz 2016ko txapelduna, egungo txapelduna, Jaime Bergaretxe baita, eta Iñigo López de Aberasturik, bi baditu, 2014an Gonzalo Francorekin, eta 2015an Euskal Telebistak lehen da bizikoz padel partida bat eman zuenean, antxe izan ginen, zeurekin. Bai, alaxe da. Baina, gure estreinaldia, eta ezagutu genuen Iñigo López de Aberasturi, eta finalura berak irabazi zuen Gonzalo Francorekin batera, eta lehen esan dugu Kurro Barrauk eta Álvaro Jauregik ez dutela titulurik Euskadiko txapelketan, baina Álvaro Jauregik 19 urte ditu, juniorretan txapeldun izana da, kadeteetan txapeldun izana da, 2014 kadete mailan, 2015an junior mailan, beraz normala ere bada, 19 urterekin, eta dagoen mailarekin, beko kategorietatik etorri berritan txapelik ez izatea, baina hemen du aukera, lehen da biziko finala du, veterano batekin, Extremadurako txapeldun bitan izana da, Kurro Barrau, 2012an eta 2013an, egun Bilbon bizi da, bertako zuzendari eta bar, beraz, bien artean gazteak eta veteranoak lortzen duten, ustez favorito direnak mendean hartzea. Sakean, Kurro Barrau. Ara? Ze saiatu den. Artista bat deu, gure Lopa. Atzetik saiatu da hor. Jun nintzaio, baina sartu ititu, normalian.
Eta zuzenean kanpora joan zaio, 15 eta huts. Tenengoa ez da Ez da irten. Arituko Oso ondo da. jarri du beste aldean, baina iritsi eginda Lopa. Motz-motzean saiatu da Bergaretxe. Berriz ere euren lekuetara itzuli dira. Gorputzera bota dio, baina ihes egin du eta orain laukotik ederki atera du Jaime Bergaretxek. Ikusgarria izan da puntua, gora berak izan ditu eta azkenean dotore amaitu du. Bai, hor bere agindua ez, hor ikusten da ze klase daukan, ze bai izan dan ez, profesionala hor beste denboran eta daukan maila ez. Pixkat azeleratu du bera pelota eta hortik aurrea Aurkari puntua. bizkarra eman da irudi bitxia, bizketan, beraien artean. Bai, Pilotaren zain zeude bitartean. Claro, Bai, ez antzemateko bai. zein den beraien jokaldia. Batzuk ahoa tapatu ere egiten dute. 15. Sarean geratu da erresto hori, 30 eta 15. Oparitxoa, Bergaretxek. Bigarrenez loratu dio, López de Abarestorik hori hanketara. Eta aurrera egin dute, Bergaretxek eta Lopak. Oso ondo, oso ondo. Harrigarria iruditzen zaitana da Jaime ikusten dezuna nola jokatzeuen. Normalean beti hankak lurretik altxatuta ditu. Normalean esatute hori ez dela egin behar, ez? Baina berak altxatu eta inder guztia, gorputz guztiakin pelotari nola ematen, fijatu hurrengokoan, goiti botatzen bandejakin eta bolean ere, errebezez, hankak altxatu ditu. Burdintzara ikutu. Oso ondo jarri du pilota. Egoki, Jauregik. 40 eta 30. Jauregi berak klub honetan entrenatzen du. Urte mordoska pasa ditu hemen entrenatzen oin Portugaleko selekzionatzailea den Juan Makin eta momentu honetan hemengo Marcelokin dago. El Masa utzitillo. Jokalari bikaina, munduko txapelduna izan dago bere garaian. Oso ondo, bikain harrapatu du, zepoan harrapatu du erabat barrau, sarera inguratu da, baina ederki gurutzatu dio Bergaretxek, berriro ikusiko dugu merezi du eta aurrerantza nola abiatu den eta zinezkoa. Primeran sartu dio bai. Baina, hauek Ez, barka, lau eta bi, berreka izan da, bai. Hauek kristalak erabili dituzte ispilu moruan, orduan askotan atzera begiratu, baina kristalari begiratuta ikusi dute nondaon. Eta ezer gestorik egin gabe iskutuan, hor sartzute pelota. Lehen seteko 3. breka dugu, 2. Bergaretxe eta López de Aberasturin alde, edo? Hor lau eta bi, nien astuta lau eta bi jarrit ikusi baitut hor une batean, eta 40 eta 30 da beraz. Kontraormakoa. Iristiko da. Ondo, iritsiko dala ere. Altxatu. Tio gauzandirik egin pilota horri. Berrindu nahi zuen, kinu hain du. Haze puntu ikusten ari garen. Zail hori ere eraman eta berriz ere laukotik atera du Bergaretxek. Orain bai, berdinketa, 40an berdin. Edo, ez abantaila nasita da biltza. Markagailuarekin 40 eta 30an zegoen. Eta hasieran berdinketa esan eta ark baliozun, beraz orain abantaila
Eta orain bai brek aukera, sakea kentzeko aukera dute Bergaretxek eta López de aberasturik. 4 eta 2 jartzeko aukera. Baina puntu ederra ikusi du. Iruñan jartzeko aukera. Sakeak indoaz. Barkatu ez, abantaila kontra da, bai, barkatu. Batera eta bestera darabilte Barrau eta azkenean puntua Bergaretxek. Erabakigarria, errematean behar bada Bergaretxe berak bukatu dituelako puntuak, baina Loparen lana ere aparta izan da eta batera eta bestera ibili dute Barrau gizagajoa korrika. Eta azkenean lortu dute breka, orain bai 4 eta 2. Dena nasi gaituzte oraintxe, Mena Maia. Bai, orain bai 4 eta 2. Tira ba. Bai, joko bizia aldaketa askokin. Abiadura izugarrizkoa da. Ez daka zer ikusirik, neskak ikusi, mutilak ikusi, bakoitzak berezitasuna ditu. Dida batean aldatzen dute erritmoa. Bai. Kanpora juna. 15 eta huts. Favorito ziren Bergaretxe eta Lopa hasi aurretik eta oraingoz alde garrantzitsua lortu dute lehendabiziko setean, naiz eta aurreneko breka beraiei egin dieten. Eta lehen aipatu dizuegu Loparen ezaugarrietako bat zein den eta hor pista erdian aukeran utzi ezkero. Horrelako asko egingo ditu. Der galanta dake. Sekulako sasoia dauka. Gaztea oso, 26 urte. Hori buelta bingo jo. Eta atera, errebesez, primeran. Oso ondo, orain opari egin dio. Ateratzen espaldi moduzu arrisku hori daukazu. Bueltan. Sare ondoan utzi eta bueltan. Errebesez jarri eta txasta, earki atea du. Jauregik egin duena, 30 eta 15. Bigarren sakea. Eta Saki onain ezkeo. Kontu gutxi, hemen errestua ze garrantzitsua den. Normalean betik errestatzen da, ze pixkat gora altxatzen zuen momentuan berrendu itizu orduan. Hankata bueltatu behar da, edo asko loratu behar duzu, baina asko. Erresto bueltan ez du barkatu Lopak. Aurreko okerra zuzenduta deja horretara iritsi eginda eta gero gorputzera. Horixe puntua bukatzeko modurik errezena. Behar bada ez dotoren, baina hori jokoaren parte da. Alaxe da, bai. Hori ala da, eta hori ez dago, aurkariak hori ez du gaizki hartuko, nola ba? Egia da padelean istripu desente oten diela batez bi jokalari oteakuen, bi pala, eta nik, eta bi azartu, eta arpegian jo, edo eskuan jo. Leku txikia da. Bai, alaxe izatea. Arriskutsua da zentzu hortan egile izan da. Tenisean ies egitea normalagoa da, pelotak ies egiten duelako, hemen berriz beti bueltan dator, pilota, hormak jota eta bar, eta orduan askotan elkarren kontra tupuste egitea normala izaten da. 5 eta 2, Amaia? Aurreneko breka bestek egin dute, orain atzeti direnek, baina okerra berehala zuzendu dute. Bergaretxek eta López de Aberasturik urrengo jokoan sakeak kendu baitiete eta hortik aurrera badoaz zuzenean 4 joko zuzenean eginda. 5 eta 2 aurretik. Zapaldu dute azeleradorea.
hauekin txantxa gutxi. Berez, erraz irabazi beharko lukete. Jaimek asko laguntzen du, jokoan asko sartzen da, naiz da eskuin aldean jokatu, normalean ezkerraldean jokatzen duenak, errebesean jokatzen duenak hartzen du pista gehiago, baina Jaimek oso ondo sartzea, bai bere errebesakin, eta min asko ditu. Orduan, asko laguntzu. Iaz, omenaldia egin zenioten Jaimeri, ez da Donostian, ez? Bai, justu berak orduan txezan zuen Donostiako golpa del turra bere azken txapelketa izango zala, eta orduan erabaki genuen nola Euskadiko txapelketa zen justuan, omenaldi txikitxo bat eitea, berak jokatu egiten zuen, omenaldi txiki bat eitea eskertuz ez, berak Euskal Padelagatik egin duen dana, eta azkenean gure imagina izan da hemendik kanpoa ez. Baina hemen jarraitzen du, mundu mailako zirkuitoa utzita, baina Bai, hori argi zeukan. Padela inoiz ez duela utziko hori argi zeukan. Baina gauza bada hori eta beste bada profesionalki aritzea. Ondo. Oso ondo. Oso ondo. Kontrapausa. Keinu indu. Bata eskuin alderantza, bestea ezkerrerantza, eta berak erdira, ederki goxo. Huts eta 15. Errebes ez, nola bultatu duen kontraormako horrekin. Barrauk, baina bigarrenean lurretik ez du altxatzerik izan, huts eta 30. Harrigarria da, dan txikia, txikitxue da, baina takin inderra, baina igual ez da horren beste indarra, baizik eta bere momentu egokienien jotze jo pelotai eta bere abiadura dan aprobetxatzeu, behipeak sartze jona, kuston, unduko minei du. 15 eta 30. Eraman hori, Lopak, eta errebesez, kanpora bota du zuzenean, Barrauk mina meritua aurreko erantzun horretan. Sakea ez dio kendu eta aukerako izan du Barrauk, puntua ia lortu ere bai, baina iarekin ez dago, erabat lortu behar da. 15 eta 40, eta biset aukera honen bestez errestoan ari diren biek. Lopa begira geratu zaie, hori ordeaz, bolea hori eskuinuka da hori, sarean geratu zaio, 30 eta 40. Bigarren aukera. Beste aukera bat. Lehen da biziko seta irabazteko sake ona zen. Loratu Lopak. Baita berriz ere. Eta hori jasotzerik ez. Ederki jokatu baitio, behin eta berriro leku horretara Jauregik. Bandeja horrekin. Azkenean ez du itzultzerik izan errebesa, ez oso postura zailean. Berdinketa. Laster, zuloa zegoen tokira botatzen saiatu da Jauregi, baina nola eraman duen aurreko pilota hori Bergaretxek. Hemen ikusiko dugu. Alde batera zijoan eta azken momentuan erreakzionatu. Azkarra da oso, azkarra. Abantaila errestu. Gorputzan eman bertzio lamatezun eta kapaza izan da bere alde, ateratzeko puntu hori. Bigarren sakea. Sare ukitu eta ia puntua lortu du, baina Jauregi iritsi da, elkarri traba eginez orain, baita berriz ere txikitzen saiatu da. Lopa itxutu eginda hor,
elkarren gainean zeuden, eta... Bultzak hauek ere, Bai, tentazioa galanta hor. Bai. Argi ikusi du, gorputzera bota dio, baina zarea ikututa ez da pasatu. Berdinketa. Oso ondo, Jauregi, oso ondo. Nola esaten aizikon, kurro. Inorrez, nadie esaten aizan. Gero lopa, eta orduan lopari azpiti bota, eta arki pasatu. Abantaila, sakeak. Ondo, ze gauza zailak egiten dituen mutilanek. Kurako indarra dauka besoetan. Ondo Bergaretxe orain, leku zailean, oso zailean jarri dio pilota, eta azkenean puntua bere alde. Hori da puntua. Zupentza, galdutako puntuakin zein duen lopak, hor bere alboko paretan eman dio, izugarrizko puntuatea dute. Joko politari gara ikusten. Gorra, eta... Kolpe zoragarriak. Arraroa, akatsa. Orain utza bai. Behartu gabeko. Abantaila errestoan ari direnek. Alegia Bergaretxek eta López de aberasturik. Beste set aukera bat. Kostatzen ari zaie. Aurreneko set hau istea. Hanketara oso ondo. Eta hori luzetxo, kanpora, zuzenean Bergaretxek. Ondo mugitu du pilota orain Jauregik. Eta Dius. Sarea ukitu eta barruan. Blokeatu du Jauregik. Eta horrek ez du sarea gainditu. Sakeak abantaila. Beste aldean, sakeak abantaila, Barrauk eta Jauregik. Hau da, tikitak hau. Eraman hori ere, barruan da, kontraormakoa, Jauregik, eta Ormabiko ireki horrekin, azkenean atzeko Orman hilda geratu da pilota. Berdin. Aurreneko seta itxi nahian batzuk eta ez uzten besteek. Oso joko polita. Kanpoan sake hori, bigarna. Barrura. Zoko guztiak bilatu dituzte puntu honetan, horretan saiatu da orain ere Bergaretxe, baina azkenean kanpora joan zaio. Oso puntu polita. Abantaila sakeak. Gutxiratik ez du bueltatu. Baina beti zerbaiten bila dabil. Burdin zarea, alboko pareta, lautik atera. Ondo. Berdinketa. Luzetxo joko hau. Oso. Arraroa, Orain arteko danak nahiko azkar jundie.
zetaren bukaera, batzuk bukatu nahi, besteak aguantatu nahi. Oso ondo Curro. Leharki jetxi du. Beste egin du pilota horrek eta ia lurretik ez da Ez da altxatu. altxatu bat ere. Eta Paretatik bai. hor ikusi du. Sakeak abantaila berriz ere. Ez da irten. Kanpora joan da kantxatik, baina azkenean sakeari ederki kostata, baina eutsi diote. Eta oraintxe izango dute euren sakearekin, behingoagatik sakea, jokoa eta seta izteko aukera, 5 eta 3 baitugu markagailuan. 4 edo 5 set bol izan dituzte, ez dute bakar bat ere aprobetxatu eta ea orain. Inigo López de Aberasturi, sakean. Sarean geratu zaio, pari galanta orain Inigok. Bai, arraroa. Zeta iztea da nahi gustatzen zaigu, Moldatu da Jauregi eta orain zer kontraormako horrekin, beste bat, hori ere eraman eta kanpora azkenean Barrauk birrintze. Lopak mutil sendoa da, jauz ikaragarria du eta duen guztiarekin ematen dio, oso batzean hartuta, Eta arrisku hartuta ere bai. Hor bestea, saretik hurbil harrapatu ezkero, min handia egiteko arriskua dagoelako, baina oso behartuta iritsi da. Oso behartuta iritsi da, bai. Eta ikutu utxarekin kanpora joan zaio. Eharki bultatu dio. Arro pilota hori, Lopak. Beste bat. Behetik ondo atera du Barrauk. Sarearen goiko aldea ukitu eta barrura. Beraz, suerte galantarekin, tanto alde, 30 eta 15. Bai, suerte galanta. Horrai da Jaime beraino. Txiri pasartu dula. Emakumezkoen finala horrelako pilota batekin bukatu da. Bai, alaxe da, bai. 55. Jaimeren horrua zen hori. Zeta egiteko 2 aukera ontxe. Beste 2. Aurreko jokoan izan dituzte. Errestoan orain sakearekin. Itxi egin behar. Eta aurrenekoan, orain bai, lortu dute, beraz 6 eta 3 aurreneko seta eskuratu dute, Jaime Bergaretxek eta Inigo López de Aberasturik. Gehiago izan dira aurreneko setean, naiz eta sakea lehenago apurtu dieten aurkariek, eta 2 eta 1 aurreratu dira, 3 eta 1 jartzeko aukera izan dute, Barrauk eta Jauregik, baina hauen erreakzioa bere alakoa izan da, eta hortik aurrera 4 eta hutseko partzialarekin ia erabakita utzi dute seta. 5 eta hutsekoa izan zitekeena errestoan, baina lana gogotik egin dute Barrauk eta Jauregik, ez dute asmatu, joko horretan seta isten, seta bukatzen, baina gero sakearekin errazago aritu dira, eta azkenean 6 eta 3koa adierazgarria da, maila gehiago izan dira orain arte behintzat, aurretik ere espero zen.
batzuen eta besteen maila ikusita, eta poztekoa da López de Aberasturi berriz ere maila honetan ikustea. Bai, Ukondoko bai. ebakuntzaren ondoren, eta duela 2 urte txapela irabazi. Bai, Euskadiko mailan dakeun jokalarik onenetakoa da, eta, bueno, momentu honetan esan laike jokalari pila bat azkula Euskadi mailan, oso maila altu edakebela baita selekzioen, eta, bueno, oso arron laikeula dakeun azken jokalari pila bateatik, ez? Hau ez gain, hemen bidean geratu dira Iragorri Anaiak, Joseba Diego, Pablo Andres bera ez da selekziokoa, argentinarra da, eta hor dauzko baita Álvaro Matador, eta Julio Martínez, eta beste Álvaro bate hortik badakeu, oina bitxena etzait irtetzen, baino danak onduko maila dakebe. Bergaretxek eta López de Aberasturik Pablo Andres eta Joseba Diego kanporatu zituzten final aurrekoetan, nahiko arraz, 6 eta 2, 6 eta 4, eta Barrauk eta Jauregik Iragorri Anaiak, Alain eta Inigo, nahiko arraz, 6 eta 4 eta 6 eta 2, eta rankinean, Euskadiko rankinean denen artean ondoen kokatuta, Inigo López de Aberasturi, 3. 4. Legoke Álvaro Jauregi, 6. Bergaretxe eta 9. Curro Barrau, Francisco Barrau, sakean, Barrau, elastiko gorriz, 2. setaren hasiera da, lehen da biziko jokoa, aurreneko puntua jokoan. Isiltasuna askatuz, epailea. Zetaren bukaeran jendea asko mugitzen hasten da. Hori luzegi kanpora joan zaio Barrauri, huts eta 15. Denbora guztian Jaimeri errebesean jokatzen, naiz da errebes ona izan, eskuina baino aulagoa dauka, eta baino horrek arriskua daka erdian Lopak bere eskuin eskua sartzeu, eta, bueno, engontan punto normala izan da, ez da ezer berezirik gertatu. Ondo, Jaime, ez du amaitu ordea. Eta huts egin du Jauregik. Huts eta 30, biak eurek galdutakoak izan dira. Lehen da bizikoa Barrauk eta hau berriz Jauregik. Bai. Eta hori ere kanpora, errestoa zuzenean, kanpora joan zaio Jaimeri. 15 eta 30. Ederki atera du Errez. Jauregik. Pilota txikitu eta bere kantxara aurkari ezer egiteko aukerarik eman gabe. 30. Ez du blokeatzerik izan hori. Lopak 40 eta 30. Kurroko jupila botatzeitu pistan. Denbora guztian kontatze jo Jauregiri nola dagoen situazioa pistan, ez? Goian dago, atzen dago, pegatuta. Kanpora. Eta hori ere, erresto hori ere, kanpora joan da, nahiko erraz. Jokoa. Gaizki ekin badiote ere, azkenean nahiko erraz menderatu dute joko hau. Beraz, 2. seta. Hasi berritan, bat eta huts aurretik. Oroar markagailuan atzetik diren biak. Barrau eta Jauregi lehenengo seta, 6 eta 3 galdu baitute. Sakea orain
Al servicio Íñigo López del Este. Iñigo López de aberasturik. Bai, Basidurin Jaime hasiko zala sakea egiten, nik uste aldea mantendu dutela. Oso ona arrestoa. Huts eta 15, ez ustean harrapatu du Kurrok. Iñigo. Hori zuzenean kanpora. Iguales, Guzmán. Pilota hori euste oso zaila da, behetik, kristalaren kontra. Bai, daken abiadurakin, ez da bat ere altxatzen, pelota, moztu itezu, eskuinakin, moztu, ikutu indu. Bai, ukitu du bai. Ikutu indu, bala. 30 eta 15. Ikusi ezu jauregin nola esan duen, txarra izan da. Eta horregatik, orain errepikaldia ematen ari ginen eta ez duzu ikusi, baina Jaimek berak txalotu egin du. Bai, txalotu egin du, bai. Bai, nik uste hori beharrezkoa dela, ez? Txarra izan bali da, txarra da. Berdin da ze puntotan zauden, berdin da match point alda, oseta jokatzen ari zela, txarra bali da, txarra Bai. da nontzako, ez? Ez dira bat ere onak izango pilota horiek, guk hemen bertatik bertara ondo ikusten dugu, baina epailea dagoen tokitik behar bada, hain justuan diren pilota horiek ikustea, zaila izango zaio oso. Ezin dut ikusi. Lagundu egin behar diote, jokalari lagundu behar diote. Normalean arbitrajea pasiboa izatea. Jokalariek arbitratzen dute. Duda balima dago, bueno, hor epaileak erabakiko du. Normalen ez da aurkian epailerik egoten, baina horrelako finaletan epailea jartzen da. Berak esan leike sake bat ona izan da, edo txarra izan da, baina bere aldeko kristaldanak horiek ezin ditu kontrolatu. Egia da, Golpa del Turrean badagola eskatzea errebisioa, eta orduan duda dagoenean, errebisio bat eskatzen da, eta egiten dutena da telebistan errepikatu. Batzutan ikusitea, bestetan ez da ikusten. Baino... Eta inoiz salsarik edo, gertatu alda? Jokalarien artean edo... Ez dakit bate txarra eman eta... Bai, beti oten da batzuk, beti duda itezula, beti trampa itelako. Jende askotan, segun sesioa ziotan, naiz da ona izan, txarra ikusi nahi bali madu txarra ikuste be. Orduan, bueno, hor sarea berriz. Suertea, berriz ere, denak aldeko ditu. Jaime Bergaretxe sarea ukitu bakoitzean bere aldera. Hor ikusiko dugu berriro. Jarrita zegoen, Jauregi, gero gainera burdin sarea ukitu eta bertan geratu da. 15 eta 30. Gorputzarekin nola lagundu dio Jaimek. Bai, pila bat erabiltzen du bere gorputza. Ozta gainitu du sarea. Bere buruari. Naiz da Lopak azken utxa, Jaime bere buru ez, gaizki egin duzu, ez? Bera badaki azken pelota horrekin, hor oparia aukera mandiola, ez? Aurrean dituen Kurro eta Jauregi. 30. Iristen da. Atera... Hanketara etorri zaio. Bai. 30 eta 40. Ez du lekurik izan. Ikusiko dugu berriro hori zaila. Eta gero azkeneko unea sartu egin zaio eta ezin sartu. Sakea apurtzeko aukera dute. Bergaretxek eta Lopak. Eta kanpora joan zaio Kurrori beste opari bat, eta honen bestez 2 eta bat aurretik eta dagoeneko sakeak kendu diete. Lehen da biziko setean alderantziz gertatu da, bana zirela Barrauk eta Jauregik sakea apurtu diete aurkariei, eta orain berriz bana
modu honetan Bergaretxek eta Lopez da aberasturik, sakea aurkari ez dutela jokoa irabazi duten arte. Bai, beraien, bueno, aurrera, ez? Setean, ja breka lortuta. Ea zer dioten? Sakean. Es más difícil que meta el poco. Aún así no le van a entrar todas. Has hecho bien cambiar hacia la pared. Y ahí no tenía batería. Se agota. Iruditu zer, esan diola, ondo egin duzu, ez dakit zer aldatzen, esan diola. Gorputzera bota diola ziren esaten dugu. Eta hauek isilik. Gai, Hemen agindu bikote honetan, eskarrementua eta duelako eta bar, ez da barrauk egingo du, bai, ez? bai, baina nik uste dut azkenengo puntuetan desinteko utxe egin ditula eta nik uste dut pixket Bai. buruz bera daola oin. Burumak Eta utzegoen, bai. bai, pixke buru makur eta animatu egin behar du. Kriston jokalari ona da. Ni izugarri gustatzen zait, ze pelota aguantatzitu nor betik. Ateratzitu, kriston pelotak atatzitu, baina egia da aurrean duen biak. Batez be Jaimek hor dago diferentzia. Sakea Jaimek. Laugarren joko hasi berri eta sarretu egin zaio hor. Baina barra. bere errua izan da, berak kendu behar zuen, hor argi dago berak berrinen behar du pelota. Baina nik uste da hola zer bere buruakin ez zaiolako ertetzen berak egin nahi duena, ez? Azkenean laburra geratu zako pelota hori eta orduan bestek aukera hori izan du, ez? Pelota berrentzeko. 15 eta huts. Huts, orain Lopak. Utsi eta gaina bere buru hori zen ez atraz jauri, osea, atzean zehola, pasakilera zein bertu netzakela zertan pelota hori arriskau, ez? Pala aurrean jarrita, Bai. besteek entzun ez dezaten, jokaldia kantatuz. Oso ondo hanketara, baina azkar ibili da. Azkar mugitzen da Lopa. Ikusi dezuten bora guztian, Lopari jolastuz. Sarean azkenik Barrauren erantzuna. 30 eta 15. Hemen dio Galanta. Eta txarra izan da zakea. Horratik ari ziren kexuka zeizea, ez? Txarra kantatu dugu eta... Berriz errepikatu gaute, Reala barkamena biek. Bergaretxek eta nola ez. Baita Lopak ere orain sarean utzi du. Jauregik 40 eta 15. Aukerarik ez. Jokoan lan pixka bat emateko, bigarren setean. Eta azkenean laukotik atera du Inigo Lopez de aberasturik, erraz irabazi dute, erraz eutsi diote sakeari. Eta haue badoaz, 3 eta 1, bigarren setean, aurrenekoa 6 eta 3 irabazi ondoren. Eta zer egin? Bai, errez, nik aukera gutxi ikustu jo bete, batez behaiek aidilako akatsak iten, ez? Aukera errez egitek usteizko be, pelota altugi, ditu zebolea, bai, akatsasko, ez? Batez be kurro ikustete, normalean ez du bat ere akatsik egiten, nik Álvaro Jauregi ondo ikustet bere lekuan, egin behar duen jokoa egiten, eta igual kurro pixkete forzauta iristela, ez? Zartu ingo? Ara, irukotik
Atera du, bai, baina ez du sartu. Oso ikusgarria da jokaldi hori, kantxatik irten eta eraman dezake. Pilotari aurkariak hemen ikusten dugun errepikaldi honetan berriro, erne ibili da hor, baina ez du sartu. Ez du sartu. Arro orain Lopak. 15 ditugu. Eta hori sarean geratu zaio Lopari, tira ba. 30 eta 15. Ea berriz ere jokoan sartzen diren eta konfiantza berreskuratzen duten. Errez atera du. 40 eta 15. Earkia ida gaztea, Bai, oso ondo ikustut. bai. Eta hori kanpora. Zuzenean Lopak, eraz, Atera dute. 3 eta 2. Atxeden garaia dute. Lau jokalariek. Bai, breka, baina jokoa ondo indu be. 55. Bueno, hor mantendu inberroina errestoa... Kurroren huts batekin hasi da, baina bai, gero hori da. Jauregik oso ondo Altxatu amaitu du eta azkenean Lopak galdutako horrekin. Bergaretxek esan duzu, World Padel Tourra utzia duela, padela ez duela utziko eta ikusten ari gara, hemetxe jarraitzen duela maila honean eta Espainiko txapelketan eta pentsatzeko da ibiliko dela, ezta? Jaime? Ez dakit aurten jokatzeko intentzio hori duen egia esan da, suposatzete hemengo matekin edo jungo ala, baina berez hemendik kanporako dana utzita zeukan. Egia da taldekako txapelketan jokatu duela, Danagazeko taldeakin eta lehenengo mailera igotzea lortu dutela eta hori mutiletan benetan oso garrantzitsua da. Azken finean lehenengo mailan 8 talde egoteie eta oso zaila da pase hori lortzea, ez? Neskatan oin dela, bueno, aurtene arte geu egon geha lehenengo mailan, hemen Padel Bizkaiako taldea eta, bueno, aurten galdu ingen duen eta bigarren maila jetxi geha, ez? Baina, bueno, hala ere, azken finean talde gehienak 3. mailan egoteie, eta lehenengo eta bigarren mailan 8 talde bakarrik egoteie, eta nik uste ez ita ondile dela, baina mutiletan oso gogorra dago, zupentza lehenengo mailako taldetan Bela eta Lima eta Pakito eta hau edana jokatzen nahi dela, orduan izugarrizko jendeak irtoko itezu. Kanola izaten da taldekako lehiak eta zenbat bikote talde bakoitzeko edo? Izatea eliminatoria bakoitza 5 puntotara. 5 partida daude jokoan eta 10 jokalari jokatzen dute, 5 bikote eta 3 irabazi behar minimo eliminatoria pasatzeko, ez? Jokalaria behar dira. Bai, eta karo, batez be 10 jokalarion behar dituzu, bai. eta ez bakarrik onak, baizik eta onak eta beraien artean ondo komplementatzeiena, ze danak ona bali maituzu, baina danak eskuina jokatzen badute, arazo handi badakazu, ez? Hori gertatu izan da urten Bartzelonako taldean, Polo Barcelona ustet, eta hor Belak eta hori dana jokatzen, baina ustet gertatu zala oso jokalari onak hartu, baina onak danak alde bateko hasien eskuinean jokatzen zuenak, eta jokatzuen beste biren kontra eta galdu, eta gaina berantza. Beste iaia bigarren maila, ez? Normalean talde horiek irabazi TV txapelketa eta ez usteko eman zuten da finalera sartu ziren inork pentsatzen zuen talde batek, ez? Askozaz jende ez ezagunagoakin eta, bueno, merito handilekin, ez? Gainetik ederki kendu du, atera du pilota hori barra ulenda bizikoa, baina gero laukotik ez du barkatu eta 55 6. jokoa ere ederki bideratua dute Bergaretxek eta López de Aberasturik. Nahi eta ezin. Bai, alaxe da biltza bai.
sakeari eusteko nahiko lan, aurrekoan behar badez horren beste, baina errestoan ez diete aukerarik ematen. Argi dago jokatzeaz beti jokatu behar dela, ez goitik Lopa birrendu egiten du pelota, Jaimeri uste maiozu gora jotzen behak nahi dundan nahi teu. Mareatu ite zaitu alde batetik Artista da bestera, bai. artista bat da bai. 40-30. Eta lautabikoa ere bai. Emakumezkoetan sekulako emozioa eta lehia izan dugu. Partida asko luzatu, gogortu, batez ere azkenean irabazleek lortu dute hori, Aizpuruak eta Gonzalezek. Oso bestelako finala ikusten ari gara gizonezkoetan. Ez du atera Jauregik eta bai ordea. Jaimek. Jaime Bergaretxek hori baitu birrintzen duzunean asmatzen espaldi baduzu, pilota ateratzen espaldi baduzu, aukerakoa gera lekioke aurkariari hemen gertatu den bezala. Eta pilota ateratzeko 3 modu daude. Edo albotik, edo ondotik, edo beste zeure kantxara ekarrita. Eta ez du bakar bat ere lortu. Ara, hor trebe. Ertzarekin ibili da, jolasen. Futbolean bezala, baina hankakin izen beharrean palakin. Bai. Palaren ertzarekin, Jauregi gaztea, 15. Ondo. Hankata. Indarrakin gainea. Derrigorrez eutsi behar diote sakeari. Kurrok eta Albaro. Oso ondo ari da Jauregi, puntu honetan, eta defentsan zer esanik ez. Lopa eta Bergaretxeri sarean geratu zaio. Justutxu, Irri fartsu orain Irri fartsu, gurasoei bai. begira hemen. Ezan ez bezala, mikatxiz. Oso lan ona egin dio Lopak. Bai. Oso ona, baina 55. Bigarren sakea. Bai. Zein nahi zuen pelota horrekin. Sartu izan bazan, punto zan, hori argi dago. Nik uste torratik iteula parre ez. Irten eginda eta sartu egin du besteak. Ikusgarria. Berandu irten da ordea, Bai, eta oso ondo. Badu bigarrena modu horretan. Bai, Lopak. bai. Ez que nola jende guztiak espero duen birrintzea, Bai. eta bigarren parte Anan berriro azken egunean, iaia bazterra jo ditu, baina beste aldean jartzeko gauza izan da, kantxatik irten da. Eta gero bukaera hor goxo. Oso ondo. Primera, punto politxe. Izketan ari dira. Barrau eta Jauregi. 40-30. Sarea ukitu eta hori Berriro. orain ere alde. Nik uste laugarrena duela ja. 40 berdin, Tius. Larri, sakearekin berriz ere. Barrau eta Jauregi. Atzetik eramaten saiatu da Lopa, baina zuzenean kanpora, baina kantxatik kanpora. Bota du. Bada beste kolpe bat, hola izen diozu Willy edo hemen ikusi ez dugun hankazpitik, ez da? Hankazpitik, bai, askotan. Atzeraka doazela, paretari behira, pelota hankazpitik. Cristina Gonzálezek ere egiten du, Maria del Barreko bai neskatan gutxi ikustea, baina ikuste batzuk
iteko kapazadinak eta mutiletan oso kolpe arrunte dela. Ondo, indertzu, eharki. Ederki jaitsi dio anketara bai, eta ez du... Azken finean oso horrexematu bai dila irabazten, baina lehenengo zeta brek bakarra da. 6-3 da, baina brek bakarra da. Orokorrean. Eta oingo hontan berdin, 4-3 breka. Bai. Bat. Baina joko bakoitzaren joera ez da, Bai. sakearekin askoz ere errazago irabazten dute sakea dutenean Bergaretxek eta aberasturik gehiago kostatzen ari zai askoz ere, lan gehiago egin behar dute sakeari eusteko, Barrauk eta Jauregik. Guillermo Vilasen omenez jarritako omen, izen hori, Willia. Guillermo Vilasek bere garaian tenislari handi argentinarra. Izan leike, bai. Nik egia esan da histori hori iztakit, baina bai izen leike, seguro. Ni painai. Guillermo Vilas, gure ikusi genuen bai tenisean jokatzen. Ezker zoragarriarekin. Oin asko egiten dutena baita beste batzutan izatea atzetik, hankazpitik bueltatu beharrean, bestaldera begira onda atzeraka jotzea, ez? Tenisean ere ikusi da, aste honetan Roland Garrosen bat emat, eta egia esan da ikusgarria die, ez? Kolpe batez bestituzulako, espero. Gero urteko bildumetan eta horrelako puntuak geratzen dira, horrelako bitxikeriak. Jokaldirik onenak, bai. Zortzigarren jokoa, bigarren setean, 4-3, Bergaretxe eta López de Aberasturi, aurretik, sake horrek eraman egin du hori Jauregi zail askoa, ez dakit nola atera duen, pasaran, pala luzatu eta ukitu eta nahikoa, beste aldean jartzeko. Irabazi puntua, beraz utz eta 15. Puntua beraiek. Garrantzitsua bai. Ondo hasteak asko balio du, ea ba. Sarean geratu da lehen da biziko sakea. Labur geratu zaio. Oso gutxigatik. Oso idea ona zeukan. Bai, penatuta geratu da, mugitu ere egin gabe. Kurro Barrau. Bai, Jaime hortze ondana dala, Min eman dio, min eman dio. Baina min eman dio, bai, amorru. 15. Sake ona asko behartu du. Eta zuzenean kanpora bota du Kurrok. 30 eta 15. Kanpora. Hori kanpora Jauregik. 40 eta 15. Aurreneko puntua bai, Barrauk eta Jauregi, baina konturatzerako. Bai, 45 Bai. eta 5 eta 3 jartzeko aukera. Hori gertatzen ari da. Bai. Eta gainera beti breka sakea ondoren beraietak ebenez, berka handiagoa ikustea, ez? Kontraormakoa, orain aukera eta ederki atera du. Espaldiko partez Barrauk eta bere burua animatuz. Ez du alperri galdu aukera hori. 40 eta 30 hor daude oraindik. Beste alegin bat egin nahi dute.
Oso ona, Bikaina, oso ona. bikaina. Earki, zupentza bere burura etorri zaio pelota eta justuan kendu du burua, atzera etorri bueltatu, hurrengo puntua eta hor egin du. Oso ondo. Bueltatu eta non jarri. Hortxe, Justu eta non buruan jarri eta orain. Rast, erditik, primeran, oso ondo. Tira ba. Dius. Orain behar du. Erreakzioak. Keinu. Baina ez du birrindu Lopak. Eta ederki, orain bai. Orain bai. Quizás abantaila Hemen ikusiko du bere aldera bota, baina aukerarik eman gabe, bietako inori. Abantaila. Beste bat. Buelta Morensarea ukitu eta hilda geratu da. Motz geratu zaio Jauregiri eta 5 eta 3, Amaia. Bai, pixka larritu dituzte, baina ez dut azkenean aukerarik izan, jokoa abantailarik ez dute izan. Inguratzen utzi bai, baina Bai, sinesten hasteko aukerarik ez diete Ez diete ematen. ematen, ez. Ekarri dugu 40an berdin du bai, baina aurrengo bi Baina, puntuak eta bai. Eta gainera aurreko puntuan pixka eta zerretuta ez dakit bere buruakin, o ez diolako berarekin joko, oso ondo. erne ibili da Lopa eta aurrekoak atera Azkar ez duenez zijoan, berak. bai, baina azkar zijoan pelota eta alare, berak iritsi eta pasatzeko denbora izan du. Justuan iritsi da baina. Baina ez da iritsi. Baina Ondo, saiatu Jorge. da. Bai, saiatu egin da bai. Sarea ezin du ukitu jokalariak. Hori falta da. Luza egin da, gutxigatik ez du ukitu. 15. Agintzen Jauregi eta Barrau, baina bukatu ezin eta orain bai oso ondo. Bestalderaino joan abaitzen Jaime bere aldea libre zeukan eta han ederki jarri du. Jauregik ondo egin du. Oso ondo. Oso ondo. 30 eta 15. Utxunea hor ikusi duta aukera. Biak batera eta ezin Jauregi 30. iguales. 30. Pilotaren bila dabil Lopa. Berrek bakarra lehenengo setean, nahikoa seta Punto. gehiago izan dira, baina bakar Punto. batekin nahiko izan da seta irabazteko. Eta bigarrenean ere, hor bai, bakarra orain arte, Jaime eta Inigoren alde, eta 30 derrigorrez irabazi beharreko jokoa dute hau, Barrauk eta Jauregi bestela horren beste zamaituko zaie finala.
Sake ona, abantaila. Hortxe dute aldea orain 40 eta 30 gehiago estutzeko. Kontrahormakoa Jauregik. Ederki jarri du orain, bere burua lurrera bota du Jaimek, baina pilota ukitu baino ez du egin. Eta bigarren seteko 9. jokoa irabazi dutenez, 5 eta 4, orain sakea izango dute Bergaretxek eta López de Aberasturik finala irabazteko. Eta lortuko balute, 7. txapela luke, Jaime Bergaretxe Getxoztarrak, eta 3. Inigo López de Aberasturik. Eta gogoarekin, irabazteko gogoarekin geratuko lirateke Francisco Barrau eta Álvaro Jauregi. Barrauk, lehen esan dizugu, urte batzuk badituela, 32 urte, adinonean dago, baina zer esango dugu Álvaro Jauregiren inguruan beti gora 19 urterekin aparra bezala datorren jokalaria izan da, ez da puska baterako suerteak eta lesioak eta errespetatzen baldin badiote behintzat. Eta afizioari eusten baldin badio. Aukera oso gaztea da, bere aukerak izango ditu seguru, hemendik aurrera eta dudarik ez. Hortxe duzue. Oso gaztea da, primeran dabil, pasan urtean oso ondo bukatu zuen urtea eta urten ere oso ondo. Ja, final bat jokatu du, hemen beste finala, dudarik gabe indartsu dator. Eta gaina ez da bakarrik iritsi egiten dela, baizik eta mantendu egiten du nivela, eta urtero pixkat hobetzen ari da, ez da, golpa delturrean lehen esan dugu jokatzen ari dela, eta prebiatan, partido batzuk irabazten hasi dela, hasiera normalena da, beti galtzen azken finean munduko honena jokatzen ari dira horrez. Baina, bere puntutxoak ateratzen ari da, eta hori ere oso garrantzitsua da. Hasi da, 10. jokoa, 2. setean. Erabakigarria izango da, sakeari eusten baldin badiote, Bergaretxek eta López de Aberasturik. Bestela honek jarraitu egingo du. Ondo, ederki blokeatu hori ere eraman, baita hori ere, deja da orain iritsi egingo da Bergaretxe. Eta azkenean Jauregik galdu du. Bikaina puntua, zoragarri jokatu dute, defentsan lan ikaragarria egin behar izan dute. Eta azkenean, agintzen hasi diren unean, Jauregik galdutako puntua izan da, pilota izan da. Hemen ikusiko dugu. Deja dau. Bere burua saldu. Eta ingoan zarela. Bai. Utxe eta 15. Barka, 15 eta utx. Jaimek ze ondo, nola jarraitu duen, bera, nahiza pelota oso zailak izen, berak bueltatu itizu. 30 eta utx. Dotore orain ere Lopa. Bi puntura dute garaipena, 2 puntura. Txapela, Bergaretxek eta Lopak. Orain bakarrera, 40 eta utx. Kanpora. Eta hortxe amaitu da partida. Barrauri kanpora joan zaio hori. Utxean beraz azkenengo jokoa. Eta lehenengo setean bezala, Amaia, rek bakarra nahikoa izan dute, Bergaretxek eta López de Aberasturik seta irabazi eta honen bestez txapela eskuratzeko. Gehiago izan dira, hasieratik, hor lehenengo setaren hasieran zalantzaren bat, sakea galdu dutenea, baina hortik aurrera
gehiago izan dira eta kito. Bai, oso ondo jokatu dute eta nik uste ez da aldea handiegia onda eta ezin izan dute ezer egin, ez? Jauregi bera primeran jokatu du, Kurro lanean dabil eta lana asko indebe, baina nik uste oso partidu zaila zala eta ezin zebela gaurko maila handiegia jarri dute Lopak eta Jaimek. Inigo López de aberasturi gurekin da, zarren, eta hitz batzuk kendu garizkigu. Zorionak, Inigo? Lehena bizi eskerrik asko. Eukin nuen lesio bat eta oso posenago irabaztea berriz. Eta, posa handiz. Uste baino errazago? Uste baino errazago ez dakit. Taktikamente jolastuko dugu ederki. Eta horien bitartez, gero dena errazagoa izan da. Urte gogorra izan duzu kondoko ebakuntza horrekin eta honek alde ederreko animo eta poza emango du, ez da berriz ere kantxan eta maila honetan, ez? Bai, egon naiz, 8 hilabete iaia jokatu gen gabe, 3 hilabete ezer jokatu gabe, ebakuntza bat egin nuen, eta orain posi-posin, daramatzat 2 hilabete jolasten eta oso ondo ikusi naiz pistan berriz eta posik. Jaimerekin erraza da dena, ez? Jaimerekin niretzat izugarrizkoa da Jaimerekin jokastea. Betianik izan da Euskadiko jokalari berena, eta orduan niretzat da, sueño bat. Hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera ez dakit, orain dago Madrileko gulparturra, Valladolid baita, eta gero pizkat berriz izateani. Minik ez behintzat eta gogoarekin, ez da honetan jarraitzeko? Minik ez, hori garrantzitsuena da. Final, 23 urte ditut eta mina izatea oso gogorra da. Gaizki pasatu nuen eta orain minik gabe dena errazagoa da. Ederki zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Hauetxek izan dira Inigo López de aberasturiren hitzak, Amaia, pozik eta nola ez da pozik egongo ez? Hainbeste demora min hartuta egon ondoren, berak ere esan du, lehen da biziko erantzuna horixe izan du Inigok. 8 hilabete jokatu gabe, 3 hilabete bat ere jokatu gabe eta orain txapelarekin etxera, pozik. Bai, pasadan urte bukaeran uste Euskadiko txapelketa jokatu zula azkena, lesionatuta zeon eta ezin zuen, beso horrekin ezin zuen, eta orduan, nik uste gogorra intzitzaiola urte bukaera, eta honek oin indar berritu ingo du, ez? Azken finean, ebakuntza egin 3 hilabete guztiz geldirik egon da, eta nik uste animoak asko handituko zaizkola eta izugarrizko gogoa izango gula gauzak, bere jokora bueltatzeko gogotsu, eta zorionak bilei, oso jokalari hona die, baita Kurro eta Álvaro Jauregi, ustetanak zoniondu berdila, eta primeran inde behien lana. Eta norberak izaten dituen zalantzak horrelakoetan ez da hainbeste denbora jokatu gabe jarriko alnaiz, ez alnaiz kirofanora ebakuntza egin, hor beti zalantza horiek izatea normala da, eta behin berriz ere zerua zabaltzen hasten denean, eta txapelketara etorri, hilabetean maila honetara iritsi, bergaretxe handi batekin jokatu, txapela irabazi, dena ahaztu egiten da, baina pasa egin behar dira une horiek. Bai, noski aukera polita izan debe elkarrekin jokatzeko, berez Jaime Gonzalo Francorekin jolasten ari da, baina kasualitatez asteburu hontan ezkontza bat zeukan, eta ezin izan du jolastu eta jokatu du, baina ezin zuen finalera llegatu, ze atzo ja semifinalak eta ezin zituen jolastu, orduan erabaki zuen ez jokatzea Jaimerekin, eta Jaimek egin duena da Lopari deitu, ez? Hortxe dauka, Elena aipatu duzu. Bere alabatxua, Martina, oso politia da. Triste, nola ez finala galduta, kirolaria ezin da pozik egon, baina onaino iritsi izanaren poza, eta bikote handi baten aurka aldez aurretik favorito ziren, nik uste dut txapelketa asterako ere hala izango zirela, Bergaretxe
eta López de Aberasturi behar bada zalantzak, López de Aberasturik eman zezakeen mailaren inguruan, izatekotan ere. Bikote sorpresa zan pixkat, ez? Inorketzekien nola funtzionatuko zuen, beste bikote bat oso fuerte da ona baita Joseba Diego eta Pablo Andrés die, eta, bueno, iragorrean nahi alen esan duen bezala, gero Álvaro Gallego eta Julio Martínez hortzeuden, oso bikote ona zeuden, tarte bitartean da Pedro Etxarri eta Mikel Ayerbe eta, bueno, eski jende pila bat dator jolasten oso ondo urte osoan zehar, ez? Orduan nahiko irekita zeon txapelketa berez, eta azkenean suertatu da, bueno, Lopak bere maila eman duela, eta... Espero zenuten? Kanpotik... Duda asko zeuden, berak esatezun ondo entrenatzen nahi zala, gustora zeola, baina gauza bada hori, eta beste bada pista batera sartu, eta buru ze ondo otia, ze azken finean txapelketa jokatzen nahi zenien oso garrantzitsu da ja, erritmoan sartuta eoti, ez? Txapelketako ritmoa izatea, burua bere lekuan izatea, eta horrek asko laguntzeu, ez? Eta zu besteak ja martxan daudenean da zu sartzezeanean, askotan igual txapelketa ritmo hori falta zatzu. Baina argi dago, kantxa entrenatzen zituen uste horiek gero baieztatu gauzatu dituela, behin lehian bete-betean sartu denean, eta berak esan du, Bergaretxerekin dena, Jaimerekin dena da errezagoa, ez da, eta konfiantza handia ematen dizu, asko jokatzen du mutilonek. Eta 7. txapela badu, Jaime Bergaretxek 7. Euskadiko txapela irabazi du, eta eutsi egin dio, iaz lortu zuenari, 2013an eta 2016an azkeneko biak, eta lehen da bizikoa 2005an duela 12 urte. Beraz, zenbat urte zeuzkan? 16? Aurreneko irabazi zuenean, datu hau ondo ote dago, 2005an daukanik hemen, seguru. Eta 16 urterekin irabazi altzuen lehen da bizikoa. Seguru, pentsa, bera oso goizio hasi zen, gazte-gaztetatik oso nahi zentzan, eta Espainiko selekzioan jokatzen egon da gaztea zanien, 18 urtetik bera, eta gero Europako txapeldu nahi zentzala. 2009an. Bai, 2005an, 18 urtepekoan munduko txapeldun izan zen. Eta 2007an ere bai. Eta 2005an irabazi zuen aurreneko Euskadiko txapelketa 16 urterekin, beraz. 28 urte ditu, gaztea da, urte asko zirkuitoan eta iaz erabaki zuen, World del Turrari uko egitea, oso omenaldi xume eta polita egin zenioten Donostian. Eta hemen jarraitzen du eta gu posten gara. Posten gara ikusgarria delako. Eta besteentzat, gazte hauentzat, Jauregi eta hauentzat ere, motibagarria, erreferentzia izateaz gain. Danak esate be, placer badala bai berarekin jokatzea, entrenatzea, pista barruan oso kide hona da, ez? Oso ondo eramaten zaitu partiduan zehar, inoiz ez, arazorik ez. Gaina oso mutil jatorra da, oso jatorra. Bata telefonoarekin hor ari zen, Inigo López de Aberasturi, bestea lagunak eta gurtzera joan da, baina orain eserita daude elkarren ondoan, eta berehala izango ditu kantxan 4 jokalariak galtzaileekin hasita. Francisco Barrau, hor irudietan gorriz, Curro Barrau eta eserita Álvaro Jauregi. Erreferentzia Jaime Bergaretxe da, nola ez da, hauentzat guztientzat, eta etorkizun handia du padelak Euskal Herrian, eta bide horretan, ezpairik gabe Álvaro Jauregi gazteak, 19 urteko mutileak, zeresana emango du, maila honi eusten baldin badio, eutsi ez urtetik urtera hobetzen ari delako, eta... Bai, egia esan, gazte jende asko dazkeu gure selekzioan, alde batetik izan dugu Álvaro Jauregi, beste batetik Pedro Etxarri, kuston maila ematen nahi da, ja, pasan urtean... Barkatu, Etxarri hau Gipuzkoarra? Bai,
bai. Epaile lanetan ibiltzen dan Bai, haren semea, bai. San Juan darra. Bai. Tira. Bueno, bera Donostiarra, atxe izango San Juan darra, bai. San Juan darra, bai, pasai doni banekoa, bai. Eta, bai, familia osoa beti padelean sartutakoa, eta Pedro Txarrire kriston maila ematen ari da. Ze adindu? Ze adindu, nik uste 24 ditula urten, pasadan urtean Euskadiko txapeldun izen zan, 23 urte Pekoan, bai. Pekoan, bai, eta Pablo Cuestakin batea. Eta Pablo Cuesta da, aurten ez dakit lehenengo maila juniorro bigarrena da, ja, baina Pablo Cuestakin kristo maila ematen nahi di. Orduan esan nahi, ikusteala atzeti datorren jendia, gazteak, mutiletan arraro izatea, baino hemen daude. Hortxe, veteranoa eta gaztea, 32 urte batak, ezkerrekoak, Kurro Barrauk, 19 urte Álvaro Jauregik, 2017ko Euskadiko padel txapelketan, azpi txapeldun, bigarren, finalean ez diete aukerarik eman Jaime Bergaretxek eta Inigo López de Aberasturik. Bere ala izango ditu kantxan 2017ko txapeldunak. Hor dira txalo artean, pala eskuan, zuriz Jaime Bergaretxe urdinez, eta posten gara berriz ere Inigo López de Aberasturi maila honetan delako. Txapela buruan, zazpigarrenez txapeldun. Berriro diogu, Jaime Bergaretxe. Hirugarrenez, 26 urterekin, Inigo López de Aberasturi. Ederki Amaia, hauxe izan da, 2017ko Euskadiko txapelketak eman duena, datak aldatuta, aurreratuta etorri zaigu guztia, Espainiako txapelketako egutegiaren ondorioz esan dezagun, eta ez dakit, 2018koa noizko espero duzuen, edo noizko nahiko zenuketen, edo... Guk ahal bali madeu aurreko urteko datara aldatuko deu segurunik, baina, bueno, ontxe hauteskundea daude, federazioan bi aukera daude, jende berria sartuko da federazioan, orduan ez dakigu ondo ze egingo da, baina, bueno, seguru eitean hain padeleran onerako izango ala, eta bueno, urrengo urtean erabaki beharko dute, egutegia nolakoa izango da, baina nik suposatzen dut albalima da, beti mantendu duen data izango ala, urria bukaeran, azaroak, hortxe. Ederki, ez dauka zalantzarik lanean jarraituko duzuela, Amaia Martin, Euskadiko Federazioko zuzendari teknikoa, gaur ere hemen laguntzaile eta irakasle izan dugu. Eskerrik asko, Amaia, urren arte. Bai, aio. Eta zuei ere, eskerrik asko, eskaini diguzuen arretagatik, besterik ez, Santurtziko padel Angoletik. Ondo izan!